maionesa behar da nahaztu. Ogiaren gainean jarri behar duzu, patata moztororen gainean jasazu. Furra, furra, ze goxua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua, txotxan jarriko dugu eta gero oliba, eta errezeta hau horrela izan da. Lehenengo izokinean Filadelfia zabaldu, bildu eta ogian ipiniko dugu. Furra, furra, ze goxua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua, oliba baitzeko eta txotxa eusteko, pintxoen atalean nahikoa da gaurko. Horretxe txefauna etorriko dira, eta ingo dute apioen txanada. Furra, furra, ze goxua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua. Apioza jaten jauen txanada helburu, eta oso goxoa prestatuko dugu. Maionesari bota limoizko zukua, eta ondoren ere ondo nahaztua. Sagarrari bihotza atera eta moztu, geroago guztia nahazten bukatu. Sartu oskailuan, 30 minutuz, entxalada prest dago gero jateko. Furra, furra, ze goxua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua. Eta entxalada prest dauka. Gaur prestatuko dugu kordon de receta, gainean jarri dugu xerar pare gazta, osagai hauetatik ekarri nahikoa, gatza olioazta, urdaiazpikoa. Eskarote handia, arautza gata, orain eto zaitezte, aldean eta naia. Furra, furra, ze goxua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua. Mazedonian iteko gauza asko behar dugu, sagarrak irudare hartuko ditugu. Platanoa, laranja, azuklea ere bai, Mazedoniarekin egiten dugu jai. Mazedonian nahaztu dena probatzeko, horrek dena prest dago goilara sartzeko. Furra, furra, ze goxua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua, zuentzat piztuko dugu sukaldeko sua. Gustatu bazaizue, eman botoa pertsomubidan.com